herrikidon desafioa aurreskuratu zela, eta zerbait garbi ikusi dela, zer da, herriko gaztik, bada kontzen eta traba derrak iten abigidaria dutela, baina kirolatzen ere bai. Izan ere, orain gara urte, 24 gazte aritu ziren hemen, irutaldetan banatuta, joan den urtean berriz 18, eta horten, zerkeria sartu, eta horten 12 gauten zen dira. Eta, nahiko lan zentutzeko, eta gainera, azkenko momentu ere, lesioak, zertu diren urtean eta orduan, aldaketa batzuk egin dira. Dena den, orain, aipatuko dugu, zelan egin bat duten, eta urtero bezala proba kombinatu bat egin dute. 3 txandatan dute. Eta hasiko naiz aurkezpenetan, eta lehendabiziko plazara aterako dena, koskorbitzen ariko dena, Andoni Metiasenekua. Honek dutako lana, koskorrak ditu, jarri eta ditu. Honek lana gautu eta Xabier Anzonde hasiko da. 100 kiloko mola, 8 altxaldi plata bakoitza ematen. Nola dira Xabier Soziala, gaur ezin ikusio, argi igia mozteka istor batekin eta horre eztikoa besotan, zer irabazteko dena ortuana mozteka dena. Dentako balio izan. Xabier Anzonde lan egin gero, lan egin Iñaki, Anzonde, eta Lourdes, Tolare, hauek arpanan hariko dira. Eta hauek, ari bakotzi, Ogen ondoki, egurra hoiek lertzen, aier, maito, eta egurra lertu, eta gero, anuntzioan jarri, eta plazari buelta bat eman bat. Unek lanak autu, eta txingak eramaten, 30 kiloko txingak eramaten, Jon Goxosta Gaztia, eta honek, joan etorri bat emarko du aldi bakotxe. Ondotik, lasterka, inauten lasterka ibiliko dire txaleko berezi batzutik. 20 kiloko txalekoak izan dituzte, eta lasterka ibiliko dire Xabier, Arrakoitz, gure Biblia, eta Marke Zerka. Aipatu badugu, hori lasterka fuerte itzen direla, hemendik iaztera sarako kontraministan lasterketa hortan nahiko dire, eta nahiko pizarro batzan, horrein txarreko dire. Eta bukatzeko, hemen Andoni Otxoteko katero batzun, hasieran aipatu dugu, gaztika partizio dutela barran eta barran lesionak egitzen. Eta horren partez, Mikel Guantxai aterako da. Eta horiek, irudiak egin, horretan zerra horretia. Hau tipua.
Ausentito, andando feo, se colore di bueno, tenga que ser sector de bien, no podría, no. Pues corra para ti, a aquí, sigue de la cara, a usted, a tu a mami la unidad, no, general si la voz, a mí que viene, no la única. También questo discorso è ora, la scuola gli ha fatta. Orduan, hemen gertatu dena bederatzi lagun horiek ere lan guztia egiten duen bitartean, hirua eskolari atera berria, eta hauek seiken erdiko eta bi erdiko ontzako egunak moztu saiatu dira bertziak lan guztiak egin baino lehenago. Orduan ez dugu ikusiko izan urtean eta horrekon bezala elkarren arteko lehia lan berdina egiten, baizik eta bederatzi lagun hau, egiten lan guztia egiteko dugu, orain kontatuko ditura hirua eskolari hauek ere lana egin baino lehenago. Eta norreko dira eskolan, Iñaki Berto Bizkorria motozia egin, eskola bilotzen dira, Iñaki, Aldea, Javier Casera, eta Manuel Gaur. Eskolariak beti ere laguntzaileak biharko dituzte, izakiskoak emateko eta eskolariak laguntzaileak izan dira horako zerbaizia. Horako dituzten kornetakin berak eman du gero hasiera, aurten bestak korneta soinutik hasi ziren eta gaur ere korneta izaten da. Agintzaile eta noski, hau dena xuxen joateko, zeren hartzen duena gero ordaindu arro afarian, hau dena xuxen joateko, juezak epaileak izaten ditugu, eta epaile lanetan Iñaki Xirola eta Oian Mekio Asesore. Gero bukaeran, hauek lanak haututa, kulturaren ezala publikoaren entzat ere garitu lan zarbak, inori gero kontatu dugu. Eta orain da, denak prez bagara, epaileak ere kontutan, horako, orain nire eskutan, tutua joita gero, egun.
Bueno, esto es la estrategia de la vida. Vamos a ver, Benar, itu tadi saya kehilangan nyanyi maka dia kan itu. Venga, Reyes, venga Yuri. Ya bestia ventilación. Va a correr aquí, cuando empiece.
자연보호를 맡은 시그니스타 교수가서 인생의 자연보호를 합니다. Tanto yo a veces más joder de dormir, sí. Ascena. Es la primera vuelta todavía. No han hecho. Vai, non so, vediamo. Vai, Iñaki, adelante, señor. Corra. Tercero perdió el primer día. ¿Cómo va a ser el primero empieza?
No, no, no. Venga, venga, venga. Navarro y nosotros mucho también. Venga, venga, venga.
Ahora, 5-8 estoy. Iñaki Arara, señor, corra. ¿Cómo va a ser el primero empieza? Igual todos los otros. No.
ya está aquí, Vamos a hacer. Anesh. सही से रहा Ancora di qua. Non era Captura se acabó. Ah, y este. ¿Es el de azul? iPhone-a badut, nik pentsatzeko maziratzen nahi zinela. Eta nik hiru etxe. Eta nik hiru etxe. Bueno, Ilikante guzti horiek iruditzea denako. Baina diru asko. Bueno, hemen ez baina pixka gehiago. Joko behindo, txapal. Otago, estu zahiak ere bai. Atzari gehien ematen dituna ingunean, mazikoko orokean
champaña. Así, Jesús Navegote, italiano, nella divisione. Bueno, adelante. Nelson Suquillo está invitado a mí, aquello igual que nunca. Lehengo urtean, norbait atzeak edo izan, bale. Bueno, hasta que no le cuento mucho, sino que al salto eta ni Martito no quiere que le ¿Tú cómo se pasó? De repente. Ahí os digo. Bueno, Sortzita Destino Sonora, Uga Txotoso. Sortzita, no? Zazpia dire. Mungo bat. Mungo bat. Zistika. Hostia, Iñiguito. Con una hierro naranja. Probatu nun, de hecho, legurtian hemen. Kantzatu nintzen, ez ala con naranja. Baina gaizki gogatzen aizela. Asa hueguna. Bueno,
eta ikusiko dugu zenbat altxan egin ditu. Bueno, momentuan empate. Eta zazpiki. Baina, bueno, Martiko lotia ditu bate, ardo lotia ditu bate, eta txampaina ditu. Horrek ere bat duzu, ni batekin txampaina hori. Niriari hobetzia ez da zaila, bena? Zena txampaina niria da. Hemen zehazka jaurikaren egin zuten, ahora mentzatako da. Obviamente ya jarriko con nahi duen egiten uste zaio bitartean. Bueno. Orain, modaizak, roski eta ospitioari
Otxe jateko, nade batean, otxe, haitzaka, kadera, periodiko, eta bami horiek, Igual, ateri lako, eta izortzen ditu, galtzetak ginen, gena, tensi, gina. Xavier, venga! Venga! A ver, me quería... Esa no ha hecho. Mondado que va a decir finalidad. Chaval de nuevo Guatemala. Bueno, Rossi ya no gana de nombre. El bombero tiene que estar fuerte. No, ¿cómo va a apagar el fuego? A ver, venga, a ver, ¿cómo? Xavier, subirala. Hor galden hastian pasatu ezta gara gintako denen ekua majas bastutxera. Eso se pone la forma en su sitio, será para todos igual, ¿no? Estaba la historia, Bueno, chaval. Ya. En un ikusten. Nora aritzen begira. ¿Te gusta este único que te ha hecho? Baita. El nene está en la mierda, ¿eh?
estáis animando. Malen. ¿Dónde? Ah, sí, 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 Arantxa. Coge de una forma. Bueno, sí, creo que está avanzando. Hori digo
Vida de burra, bestia. No se pena. Hankatartian. Mira qué curioso. La fachada está de puta madre, no sale. Va, pero luego hay que mover también. Sí, digo él, vale, pero digo que está de puta madre, hay matices, si puede. Kasoletan, Sí, tío, eso es. Bueno, hemen desafioan alito direna uko egiten beraiek irabazitako jotzei, eta egin dugu porcentajean egin dugu zin. Orduan, Xavier Zerrako eta Zerrikan Zentxin, hor, jokoan izan lehen posto eta gero oken bat egin hogeita zortzian txaldegi, eta orain egin duten lana da, txingeratu eta plaza bat egin. Eta plaza hori denbora gutxiena egiten duenatik, horrek irabaziko du, gero saria, gero eta gero saria, hor, bat egin dute, hori da, hemen dira zezak izan dira, eta hori ikusten gaia, handi txinua, orduan, Gara Cruz, zen hori zira? Txila bakoitzak berreizamarak duen hau. Eta hemen nazera da. Plaza, eak unak egiten duen, denbora gutxi. Bueno, venga, giro, bi, garnea.
Beldurra zuen altxatzeko, baina horrez, No la he cogido bien. Kontua gainitzen dituzten bitartean, Mikel eta Beñat, hirugarren postu hori, ohorezko postuan, baina. Bueno, Mikel eta Beñaten markan izan dira hirugarren postu hori, jokoan. Bueno, está listo. Sí, sí. Eta horremotik berriz. Horremotik hogeita lau. Venga, horrengo zireztea, jo. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak.
etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-5800-50 telefonora. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri.